Jaietan sexu erasoen aurkako foru kanpaina gizonak sentsibilizatzean oinarritzen dela jakinarazi du Bizkaiko Foru Aldundiak. Hain zuzen ere, galdera bat egiten dute, zergatik dira emakumeak beldurra pasatzen dutenak etxera bakarrik itzultzean, hori da galdera modura adierazitako mezu nagusia Bizkaiko Foru Aldunditik. Kanpaina uda osoan zehar garatuko dela adierazi dute, sare sozialetarako plataformen bidez, bai eta furgonetetan ere kontzertuetan, dantzalekuetan eta herri jaietan ere materiala banatzeaz gain. Pasaden urtean guztira 224 emakume izan ziren Bizkaian sexu askatasunaren aurkako delituen biktima, pandemia hasi aurreko 2019ko antzeko kopurua hain zuzen ere. Teresa La Espada egonda bertan eta hitz batzuk eskaini ditu. Kezkatuta nago. Emakumeen eskubideak atzera egiten dute, eta atzera egiten du gure askatasunak ere. Berriro esan behar da, behar den guztietan. Emakumeak askeak gara, eta eskubideak dugu. Ondo pasatzeko eta dantzatzeko eskubidea. Behar egiteko eta gozatzeko eskubidea, gizonak bezala.